Gero etzen oilok eta lan bere bai. Bai, oilok eta horrek beti. Beti ez da, sortu. Bai, bai. Eta kanpon edo arrentzik itxezitxun, nena hito patenta oilok. Oia, lokatu dut ezenean. Bai, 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 eta txitxek eta bere etzen atatzen ziren. Oin bai, oin ez tolago, oz egiten baina txitxek eta imitxo zen oilok atzen. Osasitzar eta bai, bai, gero ea etorri. Bai, etorte ziren. Bai, ez da. Eta jaten ez zera eta imitxo zen basati bueltan atzen. Oilok egiten zutzen zauza, lokatu ez diten edo ez itziten. Ez, ez, ez. Oilokeko, oilo asko egote zireliz. Iken eusean, arruz egin berdin edekun parau, anote ziren beti. Eta han beste arruz egin dizen, eta anna egon ez duren oiologi arruz egin galdu iken dira. Eta iken ziren nahi goioak, ote ziren artean, ba, kaja baten azpin edo zaren zarro baten azpin zarru dut egin, egun bete edo bin. Halik eta pasar da bien, sekero bak sortu jeregen, sortu izte ikesan. Oina, txite katatzen emik esan, beran abien, eta egote zen oiloa, ana egote zen. Bai, ez da. Horda zen, zaran baten azpien edo? Ez, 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 aberan leku. Aberan leku. Aberan leku, aberan urten eta aberan leku sartu, jaten emini, eta etxo, txitze katatzen egote zen. Eta, ostantzen, espezial, egoio lukatu ez tekiente, ez arberes. Ez arberes, ez da.